amaika urte pasa dira Angel gure okina erail zutenetik hemen auzoan. Eta urtengo nobedadea izan da, ba hori, familia aukera izan duela behintzat arlo instituzionalean ba beraren realitatea, bere egia eta pasa duten sufrikari guztia ba azaltzeko. Aurrera pausu bat da, baina asko dago egiteko oraindik. Behintzat hori aukera izan zuten alderdi guztien aurrean pasa duten guztia azaltzeko, baina batez ere exigentzia batzuk eskatzeko eta hemendik aurrera ba lana asko dagoela egiteko, ba hori, biktima guztiak berdin tratatzeko. Momentuz badaude lehenengo mailako biktima, bigarren mailako biktimak eta momentuz Angel izan duen aitortza bakarra izan da auzokideena, orduan ba hori, espero dugu aurrerantzean ba instituzioetatik ere ba aurrera pauso hori ematea eta Angel biktima politikoa bezala aitortzea. Baita ere ezin ahaztu ba 11 urte luze pasa direla eta 11 urte luze hauetan ba familiak jasan izan dituen irain guztiak eta eraso fisiko, zein eraso telefoniko, zein margoketak etxazpian eta hori sufritzen zuen bitartean arlo instituzionalean beti bezala ba bestalde batera begiratzen jarraitzen zuten. Orduan ba hori ere ba parlamentuko testigantza horretan ere behintzat aukera izan dute ba urte 11 urte luze hauetan ba pasa izan duten guztia kontatzeko. Eta hori ere aurrera pausu bat da eta beraintzako ere positiboa da. Hau bezalako egi uste lehia itortza.